Urki, Ondarrun konkatuta dagoen enpresa bat da, Neunas Urki, eta energia berriztagarri eta elektrizitatea alorrein etxen daben lanak osatzen dabe. Batez be, alor elektriku. Ondarrun bertan lan einarren eskualde mailan mugitzeko aukeri badauke, edo badakat, eta gaur egungo erronka barrixai aurretxeko zerbitzu guztik zuen eskutan negazue. Lehenengo eta behin lan etxeko izan zen importantiena zen faktori. Eta bigarren faktori proiektu baten arira. Proiektu fotovoltaiko batek aurre duteko eskatzen daben infrastruktura guztien parte handixena enpresin osaketi da. Orduan horrek erun itxu autonomolatxeik eta enpresi sortzen azkenin. Azkenin elektrizai beharrai lotute erun gauza bat izan da, jentik eskatzen zaitxunin beran akuteko, gero eskertzen dau zure lana, behar horrek azetetza zulako. Orduan, hau zauko honetan, jentik oi hartzen honaz hartzen zaitxu. Gero, zabaltzen junala ikusiko da zela, baina momentuz, ondo, harrera hona eta esker honeko jenti. Azterketa bat egin, Lehartioi Fundazioak emoten da erramintxa kolpe, eta azterketa horren ondoren horberak ikusten da, baina lehenengoko aukeran, lehenengoko pausuk emoteko orduan, nahiko errestasunak lortu lehikez, bai ekonomikoki eta bai infrastruktura aldetik bai, eta esperientzi xalpe gaur egun asko da, orduan, kolpe bat edo bestiai, eta nik animaten dut edozein izan da edozein arlotan, inbertsioi exagerau eta oso handirik ez balitzaken bir, probateko eta aurra etxeko.